Rokanrola, gustu, gogolako. Egile edo atara dugu diskoa, ondo ditzen da. Musikoan estudietan grabeta dau, Iñigo Etxebarrietan zuzen dudeu. Dibujoak, lagun batek eskuz, gero bideokliper, berten produzioko lagunek triketekoak. Maitxagaz, de puta madre. Talde berxea, eta hori diskoa grabatu dugu Xanpekin, Aste Santu inguruan, Bilboko estudioetan, eta oso gustua ditu behar emaitzakin. Ez da lehenko aldixea musikari izango dela nangoan, zatiruenan, oso gustura gondera gure bai, beti bezala oso ondo tratatu baituzte, beti moduan, eta berri bizitzeko gogoak beste okazioa ematen, oso jende jatorra, musika bikaina egiten.